Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Bakaixo lagunak, gaurko saioan hitz egingo dugu eta ausartuko naiz esatera gure entzuleen gehiengoak neu barne. Zer den ere arrastorik ez duen asmakizun bati buruz, honezkero 61 urte beteak baditu ere. Hori da, bai. Nik nuen arrastorik hortaz, eta gainera, bere arloan oso ezaguna da, ezta? Bai. Zer da hori? Lidar du izena, eta gailu bat da, eta gailu horren erabilerak arkeologian eta batez ere Amerikako zenbait tokitako historiaren azterketan, pues eragin handia izaten ari da. Eta zer da akronimo bada, eta esan nahi du inglesez Light Detection and Ranging edo Laser Imaging Detection and Rating. Oso garbi. Bai, azkenean radarra Radio Detection and Ranging. Ez? Bai. Orduan, azkenean radarrak radio uinen bidez objektu bat non dagoen detektatzen duen moduan, lidarrak argiaren bidez, kasu honetan laser izpien bidez, detektatzen du objektu edo gainazal bat ze distantziatan dagon. Radar bat, baina mazatua. Hori da, bai. Yes. Bai. Berez, lidarraren atzean dagoen kontzeptua, hau da, argiaren bidez distantzia kalkulatzea, hori ja 1930ko hamarkadan hasi zen garatzen, edo pentsatzen behintzat, hain zuzen, radarra asmatzarekin bat, ez? 1935 asmatu zen, baina orduan laserizkiatzen asmatuta. Hori da. Orduan argia erabili, baina ze argi, ez? Eta azkenean, 1960ko hamarkadan, 60ean bertan uste asmatu zela laserizpia, eta... Handi gutxira, izango zen. Eta, bai, laserra asmatu eta berehala. Since the universe began, light has remained unchanged. Now, man has created a new kind of light with powers and properties unlike anything that existed before. Laser light. Laser light. Laser light. Laser light. Laser light. Star Warseko guda txiki honen ostean. Hori da, bai. Berez, esan dugu, berehala garatu zutela ja, lidarra ez, zehazki, ja, 1971 egin zuten lehen prototipoa, baina, esan behar da, luzaroan goi-mailako teknologia espezializatua izan zela, hau da, garestia zen eta ez zegoen edozeinen eskura, 1980ko hamarkadan hasieran hasi zen erabilera zabaltzen GPS-erekin batera, ez? Laser eskaner komertzialak egiten hasi zerinean, eta gaur egun edozein tokitan dago. Mugiko batzutan dago, autoetan ere bai. Kotxearen pipipi? Martxa atrasa jartzean? Ez dakit horre, izan daiteke, bai. Bai. Hori da, ez jotzeko, ez? Bai. Lidarra zientzia askotan aplikatzen da, adibidez geologian, fisika atmosferikoan, sismologian, eta arkeologian ere bai, baina esan behar da arkeologian nahiko berandu hasi zela aplikatzen, 2010 inguruan edo. Batez ere landarediak estaltzen duen eremuetan da praktikoa, ze laserrak landaredia zeharkatu egiten du, ez? Gaitasun hori dauka. Eta modu hortan, egiten duena da, gailuak milaka laser pultsu igortzen ditu, hegazkin edo dron batetik,
eta landarediak estatzen duen lurrazalaren edo egituren irudimentxetako mapa oso zehaz bat sortzen du. Eta azkenean lidarrak ikusten du, guk ikusten ikusten ditu, guk ikusten ez ditugun egiturak edo arrastoak, ez? Gaitasun hori dauka, eta beraz, arkeologian oso aplikazio, ez? Erabilgarria dauka. Horrek aztarnategi berriak aurkitzeko aukera ematen du, baina baita aurrez ezagutzen ziren aztarnategiak osotasunean, ez? Eta zehatz kartografiatzeko, ez? Hau da, gauza berriak aurkitzen dituzu, baina baita ere ezagutzen zenituenak, pues, benetako ze dimentsio zeukaten ikusi dezakezu, ez? Teknologia o arkeologian aplikatzen lehenak, Arlen eta Diane Chase, arkeologo bikotea izan ziren, 2009an izan zen hori, eta hoianak estalitako karakol hiri-maila eskaneatu zuten, horren bidez, Belizen. Yo quería quererte y decirte a los ojos lo que siento por ti, lo que me hace sentir. Y cuando cae la noche y tú y yo estamos lejos, guardo los recuerdos de nosotros en Belice. Pendiente a tu llamada, pendiente de lo nuestro, sin importar lo que de nosotros se dice. Cada segundo que tengo tu aliento, bebé, cambias mi rumbo, baby. Belize, bai. Urrengo urtean, Mexikon egin zuten, 2000-an, Mexikoko Izaka aztarnategian erabiltzen hasi ziren lidarra, eta 2011an Boliviako Amazonian ere hasi ziren hori erabiltzen, eta markadan zehar, esan behar da, lidarrak eta lidarra lortoko emaitzek estanda egin zutela, ez? Nik adibidez argian artikulu batean 2018an hau idatzi nuen, Guatemalako oiana arakatzen hasi dira gailuarekin eta emaitzak harrigarriak izan dira. Tikal aztarnategi mailan beste piramide bat aurkitu dute. Kunal zentro zeremoniala deskribitu dute, El Palmar hiria uste baino 40 aldiz handiagoa dela ondorioztatu dute. 2.100 kilometro kuadro aztertu dituzte orain arte, eta beste 20.000 geratzen zaizkie, proiektu hortan, bintzat. Baina dagoeneko maien historia aldatu du lidarrak, zibilizazioak 1.000.000 bat edo 2.000.000 biztanle zituela uste zen hasieran, ez aspaldi, ez? Baina datu berrien ondorioz 20.000.000 inguru zirela diote orain adituek. Egia da azkeneko hamarkadatan oroar, Amerika prehispanikoaren populazio datuak asko datu direla, estimazioak asko handitu direla, ez? Eta horrek, eragin handia dauka, hori ez, Amerika prehispanikoaren historian, baina post-hispanikoan ere bai. Ze horrek konkistak izan zuen eragina, kaltea, asko, ez, biderkatu egiten du, ez dakit zenbat aldiz. Handikan urte batzutara, beste testu hau bidatzi nuen, LIDAR, berriro ere akronimoa esplikatzen nuen, LIDAR teknologiaz aritu ginen atal honetan duela 3 urte, ari esker Guatemalako oianen ez usteko aztarna arkeologikoak aurkitu zirela azaltzeko. Orduz geroztik teknologia horrek emaitza harrigarriak eman ditu. Usumazinta proiektu arkeologikoan bilduta, nazioarteko ikerlari talde batek 85.000 kilometro kuadro aztertu du LIDAR bidez. Badira batzuk horiek, Aurrekoan esan dugu, 2.000 zeuzkatela aztertuak eta 20.000 aztertu nahi zituztela proiektuan. Eta hau duela 5 urte da, Bai. Eta orain arte, ezkutuan zeuden 278 aztarnategi aurkitu dituzte. Besteak beste, 2020ko ekainean, Mexikon aurkitutako Ageda Fenixekoa, orain arteko handiena eta zaharrena. Takeshi Inomata ikerlarian hitzetan, maien eta olmeken zibilizazioen arteko harremanaz genekiena aldatzen du lidarraren uztak. Gauza asko datu ditu, ez? Ze orduz gerozkit, esan dugu, azken 5 urtetan lidarraren aurkikutzen berri etengabe izan dugu, ez? Baina aurkikuntzak pilatzeaz gain, aztarnategi berriak eta arrasto berriak pilatzeaz gain, horiek interpretatzen ere hasi dira ikerlariak eta
gaur podcast honetan duela gutxi martxoan argitaratutako ikerlan bati buruz hitz egingo dugu, ez? Adibide bat jartzearren. Oxford University Pressen Ancient Mesoamerica, antzinako Erta Amerika izeneko aldizkarian argitaratu du testua Esloveniako zientzien eta arteen akademiako ikerlari Ivan Spraik ikerlariak. Eta artikulu horren arabera, maien lurberetan, egungo Mexikon, ikerlariak 50 gora multzo arkitektoniko berezi aurkitu dituzte. Eta berezia dira, zirkuluetan edo laukiri zuzenetan antolatutako tontortxoak edo plataforma modukoak direlako, ez? Eta ez direlako, ez diruditelako behintzat etxe bizitzak direnik, eta gainera, plataforma horiek tartean pasabideak dituzte. Plataforma horietako askok metro erdiko altuera besterik ez daukate, eta beraz, bertan egonda ere ezin dira ikusi, ez? Ez palitze laser teknologia horrengatik, ez genituzke aurkituko. Eta azkenean horregatik da ingarrantzitsua liderrak egiten duena, ez? Eta adituek ondorizatu dute, oinarri edo plataforma horien gaineak saltokia jartzen zituztela, ez? Santoki iraunkorrak ziren, permanenteak ziren, hori, gaur egun galduta dauden materialez egina bazeuden ere, ez? Landare jatorriko materialak, egurra, eta horiek ez dira gorde, baino hori pentsatzen dute, hipotesia da, horrek gainean... Hipotesia. Hori, dendak zeudela azkenean, saltokiak. Eta pasebideak, ez, pixka bajoagoak, erosleek erabiltzen zituztela, hori, saltoki batetik bestera joateko, azken finean, merkataritza guneak zirela, ez? Eta horrek ze adiraziko luke, maien merkataritza uste baino konplexuagoa izan zela, eta ondorio horretara iristeko gaina, egitura horiek azkenean merkatu modura identifikatzeko, beste aztanategi batzuetan aurkitutako beste elementu batzuk ere erabili dituzte konparazioa egiteko, ez? Hau da, ez dira bakarrik aurkikuntza horietan oinarritu, hori esateko, eta adibidez, Kalakmuleko Txibnap multzoan, ez? Multzoar aztarnategian, horma irudi batzuk daude, horra aurkitu zituzten, eta horri ikusten dira hainbat produkturen trukea, ez, egiten personaje batzuk, ez. Artoa, gatza, atole, ez, izeneko edaria, eta jeroglifikoek ere hori, ez, hipotesi hori babesten dute, ze merkataritzari lotutako lanbide batzuk ere aipatzen dira, adibidez, gatz saltzailea, ez. Ja, hori teoria bada. Beste teoria bat izango da, estralurtarren eserlekuak. Izatea adibidez, ez? Seguraski. Maiak tartean baldin daude, eta, ez? Bai, hori da. Beti dago beste alako zuzer, ez? Bai, eta gaina, maia daude tartean, eta zer dago ere, Europar begira dago tartean, ez? Hau da, Europarrak izan espaziren zozea asmatu zutenak, estralurtarrak izan bat zuten. Kanpotarrak dira. Bai. Baina, eta hori adibide jarri dugu, ez? Baina beste adibide bat da Tikal, aztarnategia. Vengo a quedarme con el cero maya. Ustedes son el decimal, no dan la talla. Tikal, Trapatitlán, ciudad antigua en ruinas. Perdonados por el tiempo, pero lejos de la cima. Rappers falsos, cadenas de Aquina. Y polvo en ese mic, escombra en la cabina. Autos, lujos, mucha cocaína. En la calle no se juega hasta topar esquina. Las balas son reales en el barrio donde vivo. Mientras tú juegas al gangster, disque a cometer delitos. Las calles me han dejado a fantasmas que ahora me cuidan. Los que a ti te acompañan son los que escriben tus rimas. Entre barra y barra, no hay comparación. Soy huérfano rapeando, no tiene madre mi flow. Mis rimas son monstruosas, se alimentan de verdad. Tikal... Bai. Horko, Tikaleko ekialdeko plaza izeneko eremuan, badaude eraikin batzuk, ezaugarri berezi batzuek dituztenak, ez? Etxe bizitzakin batez atorrezenak, hau da, etxe bizitzak ez direnak. Erabilera publikoko espazioak dira eta merkataritzagunetzat jo dituzte adituek. Eta Tikalen gune hori baldin bazegoen, pentsatzekoa da, beste herri edo hiri mailetan ere halakoak egon zitezkela, ez? Egongo zirela. Zalik, Bai. Eta 50 gune hoien azterketak erakusten du
ere ez zirela gune improvisatuak. Hau da, azpiegitura antolatuak zirela, ez? Eta egonkorrak. Horietako askok egitura handiagoak edo patio moduko batzu zeuzkaten alboan, eta ikerlarien arabera administrazio lanetarako erabiltzen zituzten, salerosketan kontrola, produktuen bilketa, zerga bilketarako bulegoak ere izan zitezkeela. Eta gainera, egoitza horien sarrera nolabait kontrolatua zegoela ikusi dute, hau da, saltokiak publikora irekita zeuden, ez, pasabide horien bidez, baina alboko egiturak ez. Eta horrek esan nahi omen du, merkataritza arautua zegoela, ez? Horren seinale omen da. Eta gainera, ez omen ziren merkataritza gune hutsak, zenbait kasutan arrizko aldareak eta santutegien arrastoak ere topatu dituzte inguru horietan, eta beraz, praktika religiosokin lotura ere bazuten saltokiek, eta horrere idatzizko iturriek hipotesi hori nolabait ere babesten dute, ze merkataritzari lotutako jainkosak ere aipatzen dira testu batzuetan. Zer hortagalako ere jainko eta jainkosa daude. Bai. Merkataritzarako. Bai. Bai. Bueno, religio katolikoak ere zengo ditu. Bai. Ez katolikoa jainko bakarra dauka, baina nik uste merkataritzari oso lotuta dagoela. Berez, bai. Multinazionala. Hori da. Baina horrez gain, merkataritze gune horietako asko pilota zelaien ondoan ere badaude. Bakizu, ez maien pilota jokoak, jokatze ziren zelai horiek eta azkenean pilota jokoek erosleak erakartzen zituzten, eta alderantziz, saltokien erosleak ere, kirola ikustera ere eramaten zituzten, ez? Eta azkenean, horrek nahi du, ez zirela saltoki hutsak, ez? Aixiali eta gurtza gune zabalagoak ere izan zitezkela, ez? Hor, bezala, dena bat, ez? Bai. Ez, kirola, pipa batzuk, bai. Eta gero bazpare, pekatuak salbatzeko, markatzeko, zea. Edo zure taldeak irabazi dezala eskatzeko, aurretik. Hori da. Bai. Eta beste kontu bada ere, guneen banaketa geografikoak, hau da, nun topatzu dituzten gune hauek, ez? Eta horrek informazio oso interesgarria eman die ikerlariei, ze adibidez, kanpetxe, eskualdeko erdialdean, gune hauen konzentrazio handia topatu dute, ez? Horretako gune asko topatu dituzte. Esan behar da, eskualde horretako lurrak ez direla egokiak, nekazaritza intensiborako, eta horrek ziurrenik oinarrizko produktuen eskasia, ez? Eragingo zuen, eta produktu horiek kanpotik importatzeko beharra, ez? Horrez esan nahi du, merkataritza sare egituratuak zeudela eskualdeen artean ere bai, ez soilik eskualde barruan. Eta geografia aipatu dugu, kronologiari dagokionez, azoka gehienak maien aro klasikokoa dira, hau da, 250 urtetik 900 urtera arte, gutxi gora bera. Baina horietako batzuk ere zarragoa dira, adibidez, Txakbitun aztarnategien aurkitutakoak, asko zarragoa direla uste dute, ez? Egindako lehen datazioen arabera, eta horrez esan nahi du, aspalditik zetorren merkataritza tradizioa zela, ez? Azken finean, merkataritza gune horiek ez ziren behin-behineko egitura informalak, eta trukeak ez ziren soilik maila lokalean egiten, ez? Eta mailak merkataritza sare egituratu eta arautua zeukaten, eta gainera bizitza sozial eta religiosoaren oso integratuta, ez? Eta gainera lurralde osoan edatuta. Maila handiko gizartea zala. Bai, oso zibilizatua esango lukete batzuek, ez? Ja. Eta azkenean gaur egun oraindik ere entzun behar ditugu, konkistak kalte baino onura gehiago ekarri ziela konkistatuei, ez? Jode, unibertsitatea eraman genien. Bai, eta zibilizazioa eraman genien. Euski. Hori da. Eta Telecinco. Hori da. Satelite bidez. Beraz, baina liderra zer da azkenean? Zuri eta niri hainbeste gustatzen egun Star Warsen analogia erabiliz, eta gainera laserra erabiltzen duen gailu bat izanik, esan dezakegu liderra laser ezpata dela, ez? Imperioen aurkako laser ezpata. Imperio historiografiko, eurozentriko eta kolonialistaren aurkako arma. Boom.
Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.